Ideia hon baten gauzari garrantzitsuena ez da ideia. Ideia hori praktikara nola eramaten den baizik. Ziur, askotan entzun duzula esaldi hau. Agian, inoiz gertatu zaizu. Ikusten duzunez, beste pertsona batek edo enpresaren batek lehenago bururatu zitzaizun ekimena jarri du martxan. Izan daiteke, beren ideiak ekintza bihurtzen dituzten pertsonak dira mundua mugitzen dutenak. Proiektu berriak hasita, gizartea hobetzen laguntzen duten pertsona ekintzaileak. Elkarte soziokulturalak sustatzen dituzte. Beharrak dituzten kolektiboei laguntzeko proiektuak bultzatzen dituzte. Mundu jasangarriagoa lortzeko ekintzetan parte hartzen dute. Ideia bat, enpresa batean bihurtza erabakitzen duten pertsona ekintzaileak ere badaude. Lurraldearen garapen sozioekonomikorako funtsezkoak dira. Enplegua eta aberastasuna sortzen dutelako bestelakoen artean. Ideia bat praktikan jartzen jakitea lan merkatuan eskari handia duen leia da. Horrekin batera, zure garapen profesionala hobetzen duten beste gaitasun tekniko eta zeharkako batzuk ere badaude. Eraginkortasunez komunikatzea, erabakiak hartzea edo arriskuak hartzea adibidez. Batzuk, hala nola elkarlanean aritzea, ezinbestekoak dira gaur egun edozein lanbide esparrutan. Gaitasunen garapena landu daiteke, eta gainera zure garapen profesionala eta enplegagarritasuna hobetzen lagunduko dizu. Helburu horrekin, Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailak, teknikaren bidez, ikasenpresa programa sustatzen du, erdi eta goi mailako heziketa zikloetako ikasleentzat. Ikasenpresa, ikasgelan eskola enpresak sortzeari buruzko hezkuntza programa bat da. Batetik, enpresaren mundua ikasgelara hurbiltzen saiatzen da. Eta bestetik, gaitasun ekintzailea garatzen laguntzen du. Berrikuntza, lidergoa, negoziazioa, ikasleen arteko lankidetzaren bidez. Irudi korporatiboa diseinatuko duzu. Bezero potentzialak identifikatuko dituzu. Marketing estrategiak ezarriko dituzu. Bideragarritasun ekonomikoa aztertuko duzu. Azken finean, enpresa bat kudeatuko duzu negozioaren ideia ulertzen duzunetik, produktua saldu edo zerbitzua eman arte. Orain zuri dagokizu, ongi etorri ikasenpresara. Zure izaera ekintzailea bideratzeko unea da. Aurrera!